ekitaldiari. Lehenengo eta behin ikastolako dantza izango dugu. Baina sorpresa beterik dago eta. Bat egin nahi zuela eta udaberriarekin akabatu zuen. Pepe, ez nahi, lo geratzeko pilula, kartxea ez duzezu. Bakarrik bi punta daude, eta beste guztiak itxaron. Eta esaten dut Moskorrak. Moskortuena daudenarentzat, itxaron. Voltatzen dut egunean eta esaten dut da. Mila zertan titri batzuk, eta mila zertan ipurdi bat, eta esaten du azkena. Jo, por la mierda como bruja, porque me mordí el pezón y desapareció. Glasses on the door, I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the